hasiko gara, eta lehenengo txanda honetan, lehenengo kaletik Portu izango da, bigarren kaletik Getxo, eta laugarren kaletik Busturi aldea. Lehenengo 20 segunduak pasa dira, beraz ba, hau senior absolutoko lehenengo txanda balitxokua da, esan dugu modura, lehenengo kaletik, Portugaleteko trainerua doia, Portugaletekuak momentu honetan bosgarren postuan dauz RC Liga 42 puntu bat, euron entrenatzakia Juan Antonio Espinaza da, eta patroilanetan John Larrinaga Monasterio, David. Bigarren kaletik, Getxoko trainerua daukagu, RCP Liga horretan 51 puntu bat, hirugarren postuan dagoz Getxoko mutilak. Entrenatzailea Eneko Banorenbeke da, aurretik hainbat taldetan ibiltzakoa, Urdaibai, Castro, Narkote, eta patroilanetan Aritze Derlazeka dabil Getxotarrekin. Eta laugarren kaletik Busturi aldea trainerua doia, RCP Liga horretan 8. Postuan dago Busturi aldeako mutilak, 26 puntu gaz, eta entrenatzaile lanetan Asier Arego eta Iker Goikoetxea da bintzaz, itxape Erromolari Handizek itxatakuak, eta gaurkuan patroi lanetan ganera, eta entrenatzaile da Asier Arego duia. Elantxo betizian dirian, Busturi aldeak Bizkaiko txapelketa atako, 1988an, Soren ezinezko maitasuna zartutako basokolokia derraren azken eguna.
ondoan daude Gauez aizearekin dantzaien dute Beraien itzaletan murgiltzen nintzen Barruan eramana isladatuz Aizearen astindutan askatuz Gorputz libre bat ilakatuz Kriselu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Gorputz libren dantza leunetan Mugarik gabeko mugimendutan Soñuek eraman induten Mandar goxo aietan galtzera Aizearen leunkada sentitzera Barneratzean aldentzera Aizearen astindutan askatuz Gorputz libre bat bilakatuz Kriseilu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Gorputz libren dantza leunetan Mugarik gabeko mugimendutan Kriseilu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Zorizko absolutoko lehenko eskerako inpoatzeko guz Lehenko kaletik Portugaletek 6:11 Bigarren kaletik Getxo 6:18 eta laugarren kaletik Busturialdeak 6:12. Beraz ba, estropada buruan, laugarren kaletik doia Busturialdea 6:12 denbora horregaz. Aizearen astindutan askatu, gorputz libre bat bilakatu. Kriseilu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Gorputz libren dantza leunetan Mugarik gabeko mugimendutan Kriseilu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Gorputz libren dantza leunetan Mugarik gabeko mugimendutan Kriseilu baten argitzalpean Gorputzen itzalekin jolasean Gorputz libren dantza leunetan Mugarik gabeko mugimendutan Ziago gara sartzen ikusten du estrenirua eta
bai nesketan eta bai beteranetan ikusi dolez, hau ritxasu da, aixioneaz bastante gente ipini da, eta olatu da, kameratoz, kopadatatoz, gainerurak, eta lehenengo ziaboga horretan guzturi aldea, lehenengo lauarren kaletik egin dabe denbora hon hori, emoten da, bigarren ziaboga honetan be mantendu gara dela. Gogoratu, guzturi aldeak lehenengo ziaboga horretan 6 segundoko aldi eukida gara ziabogan, eta on emoten dau alde hori luzatu bentsabela. We'll be right back.
Berren eta Azkar Ziabogia de Mondabe, lehenengo txandanetako traineruak, eta elmugara bidian datoz, lehenengo kaletik, Portugaletek, 18 minitxu eta 53 segundu, bigarren kaletik, Getxok, 18, 18, eta laugarren kaletik, txanda burua jarraitzen daren Busturialdeak, 18-0-7. Beraz ba, minitxu erdiko aldiagaz, Busturialdea dago, txanda buruan. Tenemos los tiempos de esta tercera y última tiaboga de la primera tanda, por la calle 1 Portugalete 18-53, por la calle 2 Becho 18-38 y por la calle 4 Busturialdea 18-07. Eta leine aipatu dugu modura bigarren ziabogan, 18 minitxutik gorako denborak ikusitzea, konturatzen gara, gaur itxasua isioneaz, ez da hola. Noiz baitelduko gara, arraun arraun atzerakagoaz. Noiz baitelduko gara, arraun arraun atzerakagoaz. Ez didu di erraza, ez didu di erraza. Mugaz muga el muga jotzea, mugaz muga el muga jotzea. Ahots bat entzuten da, indarra aize alde, zurrila badabil, uraren azalean, baina nork ez daki, doala ondora. Ez gara inoiz helduko, arraun arraun deus ez da mugitzen, behar dugula itzuli, erdia egin eta. Arraun, arraun ezin gara geldi, arraun, arraun, arraun lari gara. Noiz baitelduko gara, arraun, arraun atzera gagoaz. Noiz baitelduko gara, arraun arraun atzera gagoaz. Ez dirudi erraza, ez dirudi erraza. Mugaz muga el muga jotzea, mugaz muga el muga jotzea. Eta ez dira zer sartu esageraude, baina amelatu guzti galdako mutilak azkan txampan txalo handi bat eurentzako zetan da hau nagusitxasun osua ziraziko da eta Portugaleteko jarrilera
26, por la calle 2, Getxo, 23-57-16, y por la calle 4, Justuría Aldea, 23-20-44. Por lo tanto, el ganador de esta tanda ha sido Justuría Aldea, con ese tiempo de 23-20-44, y las traineras de las próximas dos tandas, si quieren llevarse el estorchado vizcaíno a casa, tendrán que superar ese tiempo de 23-20-44.